Egunon, gaur etorri dira Tuo Reunidosetik, hori Lapeko taldea, emateko hori diru pizka bat, hori jarraitzeko piketean, hori gure antolakuntzarako eta jarraitzeko gelditu barik eta eskertzeko da. Hori holako gauzak daude egiten Airaraldeko lantegi asko eta asko eta ere Airaraldeko dendak eta tabernak eta holako gauzak eskertzen dira. Mila esker. Labeko delegatuak etorri gara gaur diru bilketa bat egin dugulako Tubosen langileen artean eta afiliatuen artean. Ikusten dugulako oso garrantzitsua langileen arteko elkartasuna, horrelako borrokak bizirik mantendu ahal izateko. Eta bueno, gaur egin dugu diru horren entrega edo eta bai laguntzen duen apurtxo bat borroka honekin jarraitzeko.